Kaixo, ni Agustin naiz. 12 urte ditut eta Samueleko naiz. Eta gehien egiten gustatzen zaidana lagunekin egotea, musika entzutea eta gitarra jotzea da. Kaixo, ni Maider naiz. 12 urte ditut eta Samuel abizena. Ni gustatzen zaidana lagunekin egotea, musika entzutea eta bestea da. Eta orain, toma faltzu. Baina zer egiten? Zaude grabatzen ja. Kaixo, ni Agustin. Maider. Zer